dutelako normalean, eta horixe, informazio falta izan zaigu nik uste zenbait saioetan, normala den bezala, eta bestetan zenbait herrialde egingo genituzke, oraintxe bertan ez dut bat buruan, baina bai. Baina ez du, Martin, soinu askorik gabe heldu ginela, soinu askorik egin gabe joango gara ere. Baina zerbait uztekotan, zer uzen dugu 25, 27 atalen ostean? Bueno, nik uste dut saiatu garela, eta lortu dugula herrialde ezberdinen inguruan pixka bat azaltzen bere egoera gaur egungoa, eta aktualitatean pixka kokatzen, eta nik uste horrekin entzuleak, ez dakit entzule asko egongo diren edo ez, baina horrekin gustora geratu beharko liratekela, ez? Nahi esan diatenagatik, entzule asko ez dutugu eduki, baina badakit entzule fidel gutxi batzuk eduki ditugula, haientzako ere, azken agurrau eta bat nator zurekin ere, Martin, esaterakoan, urte beteren ostean, uste duela gutxik egin dutela euskaraz, guk egindako bilduma hor geldituko dela, eta gainera zenbait herritara, zenbait ikuspegi ezberdinetatik, gerturatzeko aukera izango dutela, eta beti, gure betaurrekoetatik, ez? Euskal Herritarron betaurrekoetatik. Dena den, Martin, nahiko estu gabiltzala beti bezala besterik gabe, zuri eskerrak ematea ere, bihotz-bihotzez, zu gabe mundu bat herritzan posible izango. Eskerrik asko egoi, zuri berdina ere esaten dizut, eskerrik asko gonbidapenagatik, askotan pixka bat kostatu zait, baina nik uste nahiko lantxukuna egin dugula, eta egin gustura nola. Konpentsatu beharko dizu kaina batekin bai, baina kaso besti behieren batekin beharko dugu, zein du, Martin? Bikain egoi, nahi duzunean. Agur. Aio. Tira entzuleok ez naiz, agur unkigarriekin asmatzen duen horietakoa beraz azkar egingo dugu. Gainera dagoeneko, nahiko estu gabiltz esan bezala, hortaz, ezin guztien izenak aipatu, baina eskerrik asko bihotz-bihotzez atal bakoitzean izan ditugun gonbidatu guztiei, gurean bizi diren 11 herri horietako kideak, elkarrez eta euskaraz egiteko aukera eman digutenak. Mila esker baita ere, hizkuntza komunitate indigenetara gerturatzeko aukera eman diguten elkarte eta gobernuz kanpoko erakundei. Atzerritik bizi diren herriaren kontakizuna egin digutenei, eta baita ere noski naiz eta garako adiskidei ere. Guztiek izugarria berastu duzuelako tartetxo hau, eta noski eskerrik asko ere etxetik entzun gaitu zuen guztioi. Ez aztu hemendik aurrera, Naiz irratiaren webunean dituzuela atal guztiak eta baita podcast plataformetan ere, inoiz erabilgarriak bazaizkizue. Baina batez ere, suertatzen zaizuenean ez galduzuek herri horietara joateko aukera. Beste kontinente batean izan daiteke geure inguruan, ala zuen herriko plazako tabernan kafetxo batez lagunduta bertakoa denarekin. Garaiotan askok kontrakoa dioten arren, norberaren izaera propioa eta egoera ahaztu gabe, anistasuna delako mundu handi eta eder honetako herriok batzen gaituena. Onaino mundu bat herri, egoi beratekin hauzue, mila esker benetan. Mamaren makastenza Somaren mabarenza Mesem romano čavu Aurtengo udan, denerako soluzioa duzu, Euskaltelek berriera dakarkizu. Samsung Galaxy S24 erabiltzeko erraz den adimen artifiziala duena, hilean 9 euro bakarrik ordainduta. Euskaltel, zer nahi duzu bihar? Eusko Jaurlaritza eratu da eta lanari ekiteko prest dago. Larun batean, Imanol Pradales lehendakaria izan zen karguaren zina egin zuena eta gaur gobernu osatuko duten 15 sailburuak izan dira karguaz jabetu direnak. Ajurienean egin dute karguaren zina egiteko ekitaldia protokoloa zehatz jarraitu duen saioan. Jaurlaritzako kidez gain bertan izan dira Eusko Legebiltzarreko mahaiko kideak eta EAJko eta PSeko buruzagiak Andoni Ortuzar eta Eneko Andueza. Talde berri honen helburua argia da. Datozen 4 urteetan zehar gure herria ongizatean hazteko lana egitea. Herritarren bizi kalitatea hobetzea.
Eta horretan ez dugu atsedenik hartuko. Dugun guztia emango dugu. Gure herriak hori eta askoz ere gehiago merezi duelako. Apaltasunez eta iluzioz egingo dugu. Ezagutzen dugun bide bakarra erabiliz, lana, esfortzua. Gogotsunago ardura handia hau nire gain hartzeko eta prest lanean hasteko baita ere, lehenengo lehendakariorde gisa eta baita ere kultura eta hizkuntza politika sailburu gisa. Gaur ilusioz eta erantzunkizun handiz Eusko Jaurlaritzako ogasun eta finantza sailburu kargua hartzen dut. Ohore bat da Imanol Pradales lehendakariak nirekin kontatu izana. Euskadik aurrean dituen erronka handiei aurre egiteko talde bikaina izango den honetan parte hartzeko. Miraririk ez espero, nik hori lehenengo egunetik esan nahi dut, miraririk ez dugu egingo, baina bai borroka egingo dugula benetan gobernu honek emergentzia sozial honi aurre egiteko. Hernanin bingen zupiriaren aurkan egutegi batzuetan agertu diren pintadek gaitzezpen adierazpenak eragin dituzte. Zipaiosen lutsa tiroen lanuka bingen erne ibili esaldiak eta EAJ sionistekin eta naziekin alderatzen duten ikurrak dira zehazki Imanol Lasa Gipuzkoa buru batzarreko kideak isasarean zabaldu duenez. EAJak bertsiokatu egin du Lasaren mezua eta irmotasun osoz gaitzetsi du erasoa. Amaitzer da Julian Assangek epaitegietan egin duen ibilbide luzea. Wikileaksen sortzailea atzo goizean atera zen Londresko aldirietako Belmarsh espetxetik. 2019tik egonda kartzelatuta Ameriketako Estatu Batuen estradizio eskaera bat zizain. Atzo bertan hartu zuen erresuma batutik Bangkokerako hegazkin bat Wikileaksen sare sozialetan argitaratu dutenez. Australian jaiotakoa da 52 urteko ekintzailea. Joan den larun batean emakume bati egindako sexu erasoa gaitzesteko elkarretaratzea egingo dute gaur Iurretan. Iurretako udalak Anderebide emakumeen elkarteak eta Auskari Iorretako neska gaztek deituta berretxiko dute ez dutela onartzen emakumeen aurkako inolako bortizkeriarik eta babesa erakutsiko diote biktimari. Kontzentrazio isila egingo dute arratsaldeko 7:00 Askondon. Arratsalde on guztioi, ohiturari eutsiz Eusko Jaurlaritzako lantalde berria osatuko duten sailburuek euren helburuak zeintzuk diren aurreratu dituzte karguaren zina egin ondorengo agerraldi batean. Ajuria enean izan da ekitaldia eta jauregiaren atarian agertu dira Dabideen aurrean 15 sailburuak. Aurretik Imanol Pradales lehendakariak ausardia eskatu die euren eginkizunetan. Eusko Jaurlaritza berria osatuko duten 15 sailburuak karguaz jabetu dira. Ajurianean elkartu dira 13. legealdiaren Eusko Jaurlaritza martxan jarriz. 8 gizonek eta 7 emakumeek osatuko dute Imanol Pradales lehendakariak gidatutako gobernu kontseilua. Gogotsunago ardura handia hau nire gain hartzeko eta prest lanean hasteko baita ere, lehenengo lehendakariorde gisa eta baita ere kultura eta hizkuntza politika sailburu gisa. Gaur ilusioz eta erantzunkizun handiz Eusko Jaurlaritzako ogasun eta finantza sailburu kargua hartzen dut. Ohore bat da Imanol Pradales lehendakariak nirekin kontatu izana. Euskadik aurrean dituen erronka handiei aurre egiteko talde bikaina izango den honetan parte hartzeko. Miraririk ez espero, nik hori lehenengo egunetik esan nahi dut, miraririk ez dugu egingo, baina bai borroka egingo dugula benetan gobernu honek emergentzia sozial honi aurre egiteko. Inoiz, baino salburu gehiago egongo dira gobernuan, 15. Horietatik 10 EAJak hautatutakoak dira, beste 5 alderdi sozialistaren kideak dira. Hauen artean dago Mikel Torres, bigarren lehendakariordea eta ekonomia, lan eta enplegu sailaren buru izango dena. Alderdi sozialistatik dator ere Javier Hurtado, bingen zupiria eta Nerea Amelgosa jeltzaleekin batera aurreko jaurlaritzatik jarraitzen duen bakanetakoa. Apaltasunez eta beldurrik gabe lanean hasteko deia luzatu die Imanol Pradales lehendakariak. Talde berri honen helburua argia da. Datozen 4 urteetan zehar gure herria ongizatean hazteko lana egitea.
herritarren bizi kalitatea hobetzea. Eta horretan ez dugu atsedenik hartuko. Dugun guztia emango dugu. Gure herriak hori eta askoz ere gehiago merezi duelako. Apaltasunez eta iluzioz egingo dugu. Ezagutzen dugun bide bakarra erabiliz, lana, esfortzua. Karguaz jabetu eta gero, 13. legealdiaren lehenengo gobernu kontseilua burutu dute sailburu berriek, Imanol Pradales lehendakariaren gidaritzapean. Hernanin, Bingen Zupiriaren aurkan egutegi batzuotan agertu diren pintatek gaitzespen adierazpenak eragin dituzte. Nazioartean, Julian Assange Wikileakseko sortzailea aske utzi du Londresko auzitegi gorenak Estatu Batuetako gobernuarekin akordio batera iritsi ostean. Assangek 5 urte baino gehiago eman ditu Londreseko espetxe batean. Euskal Herrira bueltan duela astebete aurkeztu zuen Gipuzkoako Diputazioak Gipuzkoa berdintasunezko jaien alde izeneko kanpaina. 5 konpromiso jaso ditu gida batean eta Irun eta Hondarribiko udalei ere egin die eskea inplizituki. Gipuzkoako Aldundiak berdintasunezko jaien aldeko kanpaina aurkeztu zuen iragan astean. 5 gomendi jasotzen dira datoze festetarako garatu duten eskuorrian, jai berdinzalegoak izatea helburu. Hori ekaintzat hartzeko gomendioa luzatu diete udalei. Aldundiak desberdintasunak detektatzeko eta aurre egiteko gomendioak eman diezaiekela udalei.
baina udalek daukate eskumena beraien jaiak planifikatzeko eta aurrera emateko. Aldundiak ez dauka udaletan eskumenik. Testu inguru horretan Irun eta Hondarribiko alardeek berdintasuna urratzen dutela iritzita, Aldundiari Elkarrekin Gipuzkoa galdetu dio ea bi herri horietako udalekin alarde publiko eta parekidea sustatzen zer egin asmo duen. Bi alardeak berdintasunezko jaiak izan daitezen. Horri Nerea Isasi Gipuzkoako berdintasun zuzendariak erantzun dio konpromiso hori udalek hartu behar dutela Aldundia bidelagun baino ez dela. Bide horretan esan du Irungo eta Hondarribiko udalei ere berdintasunezko jaien aldeko gomendio gida eman dietela, horiek inplizituki betetzeko eskatuz. Inplizituki denez eskaera, esku horria irakurtzen dan enean ere inplizituki udalei, bai Irungo eta bai Hondarribiko udalei ere egiten zaie eskaera gomendio hauek betetzeko. Auzi hau argitzeko elkarrizketa proposatu du EH Bilduk herritarren udalaren eta alardeko parte hartzaileen artean. Isasik bat egin du horrekin, eta esan Hondarribin hasita dutela, eta Irunen saiakera egin izan dutela. Usten dut, bide Hondarribin behintzat, bide honetik goazela, bai, elkarrizketa hasi dugulako, eta espero dut emaitzak izatea. Irunekin, saiakerak egiten jarraituko dugu. Irunen aste honetan bertan izango da alardea hilaren 30ean. Alarde parekidari ere harrera egingo diotela esan du Isasik, Gipuzkoako diputatu nagusia Eider Mendozarekin batera. Bai Irunen zein Hondarribin 27 urte doaz borrokan alarde parekide eta bakarra aldarrikatuz. Ekainaren 28 harrotasunaren nazioarteko eguna gero eta gertuago dugu. Zer da Nafarroan antolatu duten Irune? Ekainaren 28an ospatuko den LGTBI+ harrotasunaren nazioarteko eguna dela eta Nafarroko gobernuak aniztasunaren harrotasuna lelopean kanpaina aurkeztu du. Kanpaina Nafarroko jauregiaren fatxadan ikusgai egonen da eta Belen Irureta, Alison Rodriguez eta Alicia Izal Nafarroan LGTBI aktivismoaren erreferente diren 3 pertsonen irudia aurkezten du. Feliz Taberna Berdintasun Kontseilaria eta Patrizia Abad Berdintasun Institutuko zuzendaria kanpainako protagonistekin batera aurkezpenean egon dira eta egunaren garrantzia azpimarratu dute. Ekainaren 28an ospatuko den LGTBI+ harrotasunaren nazioarteko eguna dela eta Nafarroko gobernuak aniztasunaren harrotasuna kanpaina aurkeztu du. Foru gobernuak azaldu duenez, kanpainak aniztasunaren balioa aldarrikatzen du, eta pertsona guztiek beren gorputzari eta nortasunari buruz izan eta erabakitzeko duten eskubidea defendatzen du, ezarritako muga eta kategorietatik haratago. Kanpaina Nafarroko jauregiaren fatxadan dago ikusgai eta Belen Irureta, Alison Rodriguez eta Alicia Izal Nafarroan LGTBI aktivismoaren erreferente diren 3 pertsonen irudia aurkezten du. Hala iragarri du Nafarroko Berdintasunerako Institutuko zuzendari gerente Patrizia Abadek. Sigue siendo necesario este compromiso diario político de gobierno, pero también en lo social, frente a estos discursos que pretenden hacer retroceder derechos. A nivel del planeta no está garantizada ni siquiera la igualdad normativa. Todavía existen países en los que es un hecho la discriminación en las propias leyes de la identidad sexual, de la orientación sexual, y las personas no tienen libertad para vivir sus vidas como es derecho de todas y todos, es un derecho humano. Ildo horretan, Feliz Taberna Berdintasuneko kontseilariak gogora ekarri ditu Nafarroak azken hamarkadetan kolektiboarentzako eskubideen arloan bizi izan dituen aurrerapenak. Erkidegoko lehen LGTBI+ manifestazioa egin zenetik, 1969an Tuteran antolatu zenetik 45 urte bete baitira. Efemeride honekin bat etorriz, Nafarroako Berdintasunerako Institutoak hitzarmen bat sinatu du Borlatako udalarekin. Datorren larunbatean, ekainako 29, ospatuko den Lumak Travesti Fest jaialdiaren 3. edizioa antolatzen elkarlanean aritzeko. Hirigintza gaietan, urtarrilean onartu zen Iruñako bihotzean den Sarasate pasealekua berritzeko proiektua. Orain, 14 proiektu aurkeztu dira pasealekuaren erreforma egiteko. Astelehen honetan amaitu da Sarasate pasealekua eta ondoko kaleak berurbanizatzeko proiektuen lehiaketarako dokumentazioa aurkezteko epea.
Iruñeko udalak 14 proiektu jaso ditu. 14 proiektu horietatik 5 aukeratuko dira eta bigarren fase batean Sarasate pasalekurako proiektuak aurkezteaz arduratuko dira. Lehen fase honetan, kaudimen ekonomikoaren, antzeko jardueretan izandako esperientziaren eta obretan edo ibilbide profesionalean jasotako sarien arabera egingo da hautaketa. Hautatutako bostaldeek 30.000 euro jasoko dituzte beren proiektua garatzeko. Bigarren fase horretan, 5 proiektu horiek epaimai tekniko batek baloratuko ditu. Joseba Ziron alkatea buru izanen dena. Guztira, 34.000 metro kuadro inguruko espazioa izanen da. Bestetik, lanek 10,2 milioi euroko kostua izanen dute. Eta Iruñerriko mankomunitateak 2 milioi euro baino gehiago jarriko ditu hornidura eta saneamendu sareetarako. Sarasate pasaleku berriak espazioen irisgarritasun osoa lehenetsi beharko du. Pasalekuaren eta bere ingurunearen kotak ahalik eta modu arinenean gailditu alizateko. Helburua da, beharrezkoak ez diren kotamaiak eta jauziak gainditzea eta ibilaldi jariakorrak baimentzea. Euskal Autonomia Erkidegoko Auzitegi Nagusiak 9 urte eta 9 hilabeteko kartzela zigorra ezarri dio Euskal Herriko Unibertsitateko katedradun bati ondasun publikoak bidegabe erabiltzeagatik, prebarikazioagatik, dokumentu publikoak faltsutzeagatik eta administrazioari iruzur egiteagatik. Badator aurtengo EHZ festivala, jaialdia hitz egiteko gurean dugu Leire Fagoaga EHZ-ko antolatzaileak. Kaixo Leire? Kaixo egunon. Egunon. Arratsaldeon. Aberatze herrian egingo duzue aurten jaialdia, nola ez, kartelera ederrarekin, musikak garrantzi handia du jaialdian, baina musika baino gehiago ere bada EHZ, ezta? Bai, hori da, entzatzen gira albezain zabala izaten gure eskaintzan, beraz, bai musika, antzerkia, aurren txokoa ere bai, ez da bai dagune bat izanen da bertan, eta gero janaria eta elikagaiari guziari kasu emaiten diogu, entzatzen gira ere bertako enpresa eta baita bertako eragileekin lan egitea urtean zehar eta 3 egunetan. Elkarlanean antolatu duzue jaialdi hau beraz, baina EHZ zer da zehazki, konta iguzu? EHZ elkarte bat da, 30 urte dituenak hasik, ibizi izan ditu gora beherak elkarte guztiak bezala, baina hor da, beti bizirauten duena, eta guk beraz antolatzen dugu ekitaldi handi hori Ipar Euskal Herrian, beraz, Arberatze da Mikuseko eskualdean, behe Nafarroan, eta beraz, hor bertan, ostiraletik igandera izanen da festivala. 1900 eta 96. urtean jaio zen festivala, zuk esan bezala, ia 50 urte ditu, zein helbururekin jaio zen? Mugimendua alere euskaltzalearekin eta Irulegiko Ijatiarekin ere hasi zen festivala, eta beraz bertan beharrezkoa zela Ipar Euskal Herrian euskal kulturaren inguruan eta euskararen inguruan ekitaldi bat eta leku berezi bat ere ustea kulturari eta euskarari.
28. jaialdia duzu aurtengoa, nolakoa izan da EHZ eta festival antolatzea konta eguzu? Aurten berezia lekuz aldatzen baitugu, eta orduan neguntan deia joan den udatik hasi gira egi desberdinak sekatzen, egi leku behi bat, eta beraz behar baita pentsea atxeman, egiko etxeak ere udaletxeak baimena eman behar du, beraz pixkat denetarik, baina gero ala ere tresna hori martxaraztea orain badugu saia eta betikoa neguan zehar hasten gira lanean eta gero udabehian atope eta hor ja puntan gira. Muntaketa lanetan hasi zarete jada, ezta? Bai, muntaketa hasi da duela aste bat orain, joan den asteazkenean, eta orain ari da zinez gunea ari da forma hartzen eta gerozta urbilago da, beraz presatuak bai. Egitarauari dagokionez, belaunaldi eta gustu guztiei zuzendutako eskaintza proposatzen duzu aurten ere, Broken Brothers txarangarekin hasiko zarete eta igandean kontzertuekin amaituko duzu, ezta? Bai, hori da, beti berdin bi gune musikagune ditugu, beraz plazako gunean zinez izanen da egiko giroa, antzerki, ikusgarri, txaranga, musika talde, estilo desberdinak zinez, eta gero atxaldeko lauetatik goiti hasten da pentseko giroa, eta hor pentsean badira bi esena gune, bat esenatoki handiarekin eta esena gune txikia, eta beti izango dira kontzertu batetik bestera hariko gira beti, eta bai, entxatzen gira albezain musika estilo desberdin proposatzen, bai Euskal Herrikoak, bai nazioarteko musika talde desberdinak, eta gustu guztiai erantzuteko moduan. Kontzertuak aipatu ditugula, Euskal Herri osoko musikariak izango dira taula gainean, gehien bat, irudietan ere ikusi dugu, Gozategi, Sutagar, denetarik duzu beraz. Bai, hori da, talde famatuak, Sutagar, Gozategi, Sune Untzaren kantariaren proiektu behia ere bai, Gorka Orbizuren proiektua ere hor izango da, hainbat talde, baita ere talde txikiagoak, nun beren kontzertua ematen ahalko duten ere deskubriarazteko ere manera polita da. Eta hori guztia ikusten alduzue gure webgunean edo sare sozialetan ere bai, Instagramen edo Facebooken. Kontzertu ez gain, zer topa ezakegu aurtengo egitarauan? Lehen ere aipatu dituzu zertzela batzutan, tailerrak eta bertso saioak egongo dira, ezta? Bai, bertso saioak plazan izango dira, ondotik rap saioak ere bai, karrika modukoak, eta gero eskolan izango dira eztabaidak edo mintzaldiak, hor ere beti berdin gizartean gertatzen diren gauze inguruan, gertatzen diren inguruen gaian itzulik ditugu aurtengoak, gizartean gertatzen diren gerlak, laborantzari buruzko edo nekazaritza buruzko azken hilabetetan gertatu diren ere kezkak ere bai, eta hainbat gai biziki interesgarri, beraz ez du da, zinez bikaina izanen da. Bikaina izango da, zalantzarik gabe, auzolanean antolatzen duzue jaia, orduan laguntzaile izateko aukera ere izango da, ezta? Bai, hori da, ja kasik bukatuak dira izen emateak, gelditzen dira txanda batzuk iganderako, oraindik hutsune batzuk ditugu, baina zinez frogatzen da ere hor laguntzailegoa beti bizirik dela, eta hori biziki estimagarria da, eta formatu hori posible dela erakusten dugu.
HZ-aren inguruko informazio gehiago nahi izatekotan, Leire, zuk ere esan duzu, sare sozialetan eta webgunean ere badagoela informazio hori, jaialdiaren irudiak ikusteko irrikitan izango gara, agurtuko zaitugu Leire, mila esker gurean izatearren. Mila esker zei eta ikustarte. Aurrera goaz kultur gaiekin, astelehen honetatik aurrera barkatu, Arturo Acebal Idigoras Euskadi Argentina izeneko aldi baterako erakusketa ikusi ahal izango da Euskal Herria Museoan. Atzo egin zuten erakusketaren aurkezpena, ikusi. Museo honek gure herriaren aberastasun kultural eta historikoa edaraztea eta babestea dau helburu eta euskal diasporak funtsezko eginkizuna dauko egiteko horretan. Arturo Acebal Idigoras euskal sortzaile erbesteratuen komunidade hartako kide izan zan. Euskal Herriaren nortasuna eta espiritua erbestean bizirik mantendu ebazan komunidadea distantzia geografikoak gora bera. Amaierara heldu gara, Iñaki Palaciosek Kalakanekin elkarlanean kaleratu berri duen Argizaiola abestiarekin agurtuko gara. Arratsaldona pasa. Judas izeneko abestiaren bideokliparekin Eliza eskandalizatu zuen Lady Gagak. Amabi apostolu Motero eta Lady Gaga Maria Magdalenaren paperean dira bideoaren protagonistak. Eta badirudi hau etzela Elizaren gustokoa izan.
Halere, bere asmo bakarra, fedea ospatzea eta Jerusalem moderno bat irudikatzea izan zela azalduzun abeslariak. Eta hauxe dugu David Bowie, The Next Day izeneko kantuarekin. Look into my eyes, it tells her I'm gonna say goodbye, he says, yeah. Juno cries and begs of him goodbye, yeah. All the days she thinks of his love, yeah. They're whipping through the streets and Alice there. The corners and the baying crowd right there. They can't get enough of that doomsday song. They can't get enough of it all. Listen. Listen to the horse, he tells her. He fashions paper sculptures of them, then drags them to the river's bank and the court. There's soggy paper bodies rush ashore in the dark, and the priest giving head, now demanding from the girl of his well-dressed man for the pleasure of that feast. Here I am, not quite dying, my body left to rot in a hollow tree. His branches throwing shadows on the gallows for me, and the next day, and the next, and another day. They chase him through the alleys, chasing down the steps. They haul him through the mud and they chant for his death, and drag him to the feet of the purple-headed priest. First they give you everything that you want, then they take back everything that you have. They live upon their feet and they die upon their knees. They can work with Satan while they dance like the saints. They know God exists, but the devil told them so. They scream my name aloud, turn and tell the world below. Here I am, not quite dying, my body left to rot in a hollow tree. His branches throwing shadows on the gallows for me, and the next day, and the next, and another day. Here I am, not quite dying, my body left to rot in a hollow tree. His branches throwing shadows on the gallows for me, and the next day, and the next, and another day. Here I am, not quite dying, my body left to rot in a hollow tree. His branches throwing shadows on the gallows for me, and the next day, and the next, and another day. David Bowieren The Next Day kantuaren bideoklipa Gary Oldman eta abeslaria bera protagonista zituena YouTubeko kanaletik kendu zuten Liga Katoliko Amerikarreko protesten ondorioz. Arduradunei ez zitzaien egokia iruditu Bowie mesias abalitz bezala agertzea, ez da kardinal lustelak edo apaiz gonazaleak aipatzea ere. Debekuak minutu batzu bertzerik ez zuen iraun eta YouTubeko administratzaileek bideoaren desagertzea akats tekniko bati egotzi zioten. Je t'aime
Eta intzestua beti izan da, gai polemikoa. Bino are polemikoagoa bihurtu zen kasu honetan Serge Gainsbourgek bere 12 urteko alabarekin batera grabatu zuelako Lemon Incest izeneko abestia. Biek WhatsApp batean agertzen zirelarik. Hitzak autobiografia bat bezala interpretatu ziren eta abeslaria pedofilia eta intzestuagatik akusatua izan zen. ...2010ean Charlotte Gainsbourgek bideoan bere borondatez agertu zela argituzun, bino baita ere onartu zuen bideoa akaso probokatzailegia izan zela. Eta duela 21 urte Robbie Williamsek bere ibilbideko 3. diska kaleratu zuen, bertan rock DJ kantu ezagun hau zegon. With the floor show, kicking with your torso. Boys getting high and the girls even more so. Wave your hands if you're not with a man. Can I kick it? Yes, you can. I got, you got, we got everybody.
I got the gift, gonna stick it in the goal. It's time to move your body. Babylon back in business. Can I get a witness? Every girl, every man. Houston, do you hear me? Ground control, can you feel me? Need permission to land. I don't wanna rock, DJ, but you're making me feel so nice. When's it gonna stop, DJ? 'Cause you're keeping me up all night. Abeslari eta konpositore ingelesaren arrakastarik handienetako bat den rock DJ honen bideoklipa polemikaz betea egon zen. Abeslaria dantzarako pista baten erdian agertzen da, patinatzen ari diren neska batzuk inguruan dituela. Eta Robbie Williams dantzatzen hasten da DJ-aren arreta erakarri nahian. Horretarako arropa kentzen hasten da, bino asuntua ez hemen bukatzen. Robbie Williamsen gorputz biluzia etzen izan zentsuraren arrazoia. Behin larru gorritan dagoenean, orduan bere larrua zala lehenengo, giarrak ondotik eta azkenik baita erraiak ere erauzten ditu eta inguruan dituenei jaurtitzen hasten da. Bukaeran Robbie Williamsen eskeletoa bakarrik geldituz. Bere eduki esplizitua zelata bideo osoa abeslariaren webgune ofizialean baino etzen argitaratu. Eta azken zatia Europako kanal gehienek ezabatu egin zuten. Halere abestiak sekulako arrakasta izan zuen eta gaur egun klasiko bat da. But if you're selling it, it's alright. Come on! No more rock, DJ, but you're making me feel so nice. When's it gonna stop, DJ? 'Cause you're keeping me up all night. I don't wanna rock, DJ, but you're making me feel so nice. When's it gonna stop, DJ? 'Cause you're keeping me up all night. I don't wanna rock, DJ, but you're making me feel so nice. Eta ze pasatzen alda, Foo Fighterseko Dave Grohl eta Jack Black aktore eta produktorea elkartzean. Are gehiago, ze pasatzen alda, Dave Grohl eta Jack Black sadomasokismoerako jostailuekin eta bideokamera batekin uzten badituzte hotel bateko gela batean. Deus onik ez, Foo Fightersek 2002an argitaratutako One by One diskan sartu zuten Low abestia. Eta nola ez, hotel hartako logelan garabatutako bideoklipak MTVren zentsura jasozun. Jack Black komunean ateitzen zen eta Grohlek tanga altu bat eraunkizun jantzita. Eta hau telebistarako gilegizko izan zen nonbait. Turn so tight, turning on you. I'm hanging on you. Ooh. Ooh.
so tight, turning on you.